Gaur etxepeko lokalera etorri gara. Martin Errasti tatak atara berri dauen Martin diskuen inguruan berba itera. Oazen barrura, aber bertan dauen. Zenbat lagun, zenbat gau, zenbat negar, zenbat min, zenbat malko de gratis, zenbat dien ez dakitz. Zenbat lagun, zenbat gau, zenbat negar, zenbat min, zenbat malko de gratis. Zenbatetan ibilizaren iratzetik, eta zenbatetan ibilina zure bila. Kaixo Martin, zer moduz? Haupa, zer moduz, ondo. Ondo. Bueno, lehenik eta behin, pozik diskua egiten da bien arreriakin? Ba bai, egiz esan, ontsa atera dugu diskua, atera esan otzaiak 16, eta egiz esan espero nahuena, espero nitzuen espero nahuena arrera auki dau, eta egiz esan bastante gustora geratu dan emaitzaz, eta gentia bai asko gustau jako, así que ondo gustora, bai. Salto bat da zure ibilbidea nolako diskoa da tia lan hori den hartu izana? Bai, nik uste baiet. Azkenian, más que salto, nik uste dala disko bat ateratzen dozunean lehenengo gauza disko aterateko da zu egotia pozik horreaz, gure izati ateratzea, porque ez dau lan bat ez pozu gure itxia, es lo peor, todo quebraderos de cabeza, eta azkenian hartzen mozu gotzu lan bat, da lan asko, baina presta fabrikara zatia moduen, ez? Unik hartzen dut gustora, gauza batzuk igual guztetan jageixau, adibidez, estudixuan egotia eta musika kreatia eta horre gauzak dien niri guztetan jageixau, baina gero daz beste gestino mota batzuk, itxia metadata diskuan, adibidez, informazio dana, letra, kompositoriak, no seke, prepara enbiozu PDF bat, bialtzeko distribuiruten, gero enbiozu biografia bat, nabili ditzen berba apur bat disko batek daukon lan danan, daukon lan danan atzian, azkenean hori da, asko da kasetari lana, azkenean ni egon binaz biografia bat itzen nire buruana, eta azkenean egon binaz hor, botaten hor todo buenas cosas, eta besta, ez? Eta, baina, ondo, postuta, eta ontxe etortzen danakin, apor todas. Lan inguruan berbain ja, oin gutxi Malakiasekin batera inzeben zure atzatik kantuak gaztea sariketetan kantu honenan sari irabazi dau. Lana ondo ikia gure fruituak amuten da borduan, ez? Bai, nik uste, eske hori abesti horrena zan una bastante locura, egiza esan ni obviamente banak izan zala besti hon bat, eta justu hemen ingauen, etxepepen, porque hau lehen zauen obretan, eta egon gitzen behian, etxepepe, eta horre egon gitzen bi ataldetan, eta atera gauen hori abestisa, baina, obviamente ni de palo pentsetan hauen heldu izala pelduan tokira, ez? Azkenean dauko izaia milioi bat reproduzio, eta hori dana pasau zen por el puto TikTok. Azkenean TikTokak eitzen dauen fenomenua da, eske indeskriptible, ez daukotu dozoiez arrazoiak begiretan eta ez toztu urkitzen. Azkenean da, hasi izan jentia igoten TikTokak zuratzetik ekin, eta horren harira sortu dan fenomenua, eta gero gaztea sariak irabazi gauen, eta gustora gainera, nik uste dut biherrezkoa zala bai gu moduko artista batek irabaztia olako sari bat, porque azkenean, ez dago TSD kontra, baina irabazi daue betikuak, Zeta, GTS, Izaro, eta azkenean igotia gu bezalako artista mota, emergente moduan gazela, eta olako sari bat irabaztia guai dau, porque bai musika itzen dabitzen beste gaztiei, muten dutzi esperantza bat, esatia, ostia, aldogu bai lortu horrelako gauzak, eta besta ez jarraitzen euskal musika formula, digamos, komillartian, baina hori da gure musikia eta kaleko musikia eta bizitzen dugunan inguruko musikia, besta ez gare
poeta batzuk edo azkenian nik esaten dut, ni jentiak esaten dut, como escribes, tal, baina nik idazten dut nire pena, nire arazoak, nire onduen lagunan daukon arazoak, nire familia daukonak, eta hori, azkenian ez da ese trascendentala bola, como errebesi bosporro eta de repente te viene la iluminada, baina bueno, hola, nondo, gustora, bai. Kantu hortan Malakias dau ekoizpenean, baina diskuan oroar, Odei Bikario denso dau Almondo. Bai. Zer moduzkoa egin lanitia? Ondo, gustora. Odeiekin gabitz lanian indara, ni moduen ni etxepe, mutiko, eta nire inguruko danak, eta odeiekin hasi gitzen, bera bai gurekin hasi izan, azkenian ni odei enauen ezauketa, ni fanitzen institutora batxillerguan, lehen hauen Arizmendi, fanitzen institutora, eta ezagutu nagoen rodei, zeda ni baino urte bat txikisagoa. Eta beti da nik egon gare hor lanian, eta azkenian ja ezagutzen gare, ni estudizuan nagoenean, berakin nagoenean, gozada bat, ezagutzen gare super ondo, eta esan bi hor bostaz, edo zer gauza esan itzen dozta, aunque me joda, es decir, Martin hori daut txartu egin da, berriz, eta holan zuzena, baina nik uste dut hori da el workflow, jarraitu bidan lan itxeko era, gero ateratzeko atera dan emaitza, ez? Azkenian igertzen da, hor dauela abesti bat ez dela, igual ideia, lehengoko ideia ateratzen duzu ordu baten, ez? Baina gero ja egon bizare hor pare bat egun hor puliendo, eta gero etortzen die gauzak. Sin preocuparme porque los problemas no me hacen feliz. Sin preocuparme porque los problemas no me hacen reír. Taba hoiez aurrera, zokuaz, tuz importazko. Taba karrikatzera, oroitzapen honena gogoratzeko. Diskoan densos da aparte, lagun ezberdinak hartzen dugu aparte, tartean Oian Bibarren Fane, etxepeko abeslarixa. Zer mozko izan da lagun baten lehengo disko hortan parte hartzea? Bueno, oitxuitegaz lan itxen batera, baina oso gustora. Jakin ja eukidauen garrantzia disko honek, zelako lan eukidauen atzian, gure parte hartzean niri ilusio handiz jot. Ni oso txarra naiz musika kontutan, seguramente gure ikusentzule askotako baita. Zela iken da prozesu hori? Zela iken zai, kantu bat ingu, ideia hortatik, kantua bukaket arte, ze lan dauze prozesu iken dozue? Lehengo ideia. Bai. Esan dugu moduan, atu genuen ideia hori moduan, batxata bat. Hasi ginen apurtxo bat, holan instrumentalai forma apur bat emuten, eta gero ja azten gare mikruan, azten gare bakoitza bere pelikulia itxen buruan. Bai, hori, lehen jarri dut moduen. Nik uste dut gainera besta ez dela definitu bier sortze prozesu bat besta, porque azkenean bakoitza dauko bere era eta nik daukot bebai depende ze abesti, nik ezin dut esan bat, guaitzen dugu holan, porque depende ze abesti sortzen dozun da, sortze prozesu hori da justiz desberdina. Azkenean igual, azten zara abesti bat, toten jatu melodia bat burura eta letra bat bastante guapo, eta zetozu, ni gure tolako melodizia zitxia zehozer, igual beste batzutan maidak eto denzok ekartotzu base bat, eta hartzen zare hortik, edo beste hartzen duzu referentzia hon bat, zuratzetik adibidez lan ingauen, hartu gauen referentzia bat UK erresuma batuko house abesti baten referentzia, hartu gauen hori, eta hortik hartu eta ingauen bestia. Azkenean nik uste da bakoitza dauko beria, eta bere bakoitzan barruan bebai daz mota asko, daz bide desberdin asko heltzeko besti hon bat itxera edo gustora geratzeko prozesu hortarako dauz bide desberdin asko, eta bueno. Horra ipatu duzue, abia puntua ideia izaten dela, supongo idea egiteko zue musiki antzun beheko zuea, beste artista batzuna, ez da ze musika galazen zuten duzuen? Nik ez da egite danetik. Apurtxo bat txikitatik entzun duten musikak eraginda,
eta gaur egungo musikia be, nik uste dut zu zauzela gehiago, gaur egungo musikanetan nien hau hain sartuta. Baina bai, entzuten dugu, ez dakit, ni apur bat berez izan az musikatik. Nik uste dut hori esan dozuna referentzia on bat eta onak eukitzia, tio, da artista batei definitzen dutana, sabes? Osea, da en todos los sentidos, Osea, artista musikuak edo pintoriak edo azkenean eukitzen badaur edo diseinadoriak edo erropa itzen dozuna, jentia, azkenean eukitzen badaur referentzia ona eta gusto ona, gero bestia taten da. Eta asko aberazten daube bata bestia erakustiak, gu gure artean asko erakusten gare musikia, etortzen gare ona eta betxua, no seke. Eta igual grabetan hasi baino lehen edo zehose itzen hasi baino lehen lehenengo erakusten gare apurtxo bat, dano, ez dakit. Entzun dut hau, entzun dut bestia, eta, bueno, auke no te interese bentsat hor da. Bueno, bukaketako, bira bat iragarri berri duzue, bai, zeuk tata, eta gero etxepe eta mutiko baite batera, ez dakiz zehaz motan zabiltzen horrekin? Bai, osea, kontzertuak izango die jarri dugunak kartelian, eta gero beste batzuk egingo ditugu, seguramente. Eta gero hori. Azkenien bakoitza bere ibilbidea dauko, baina gero batzen gare beti holan... Bai, eta hori da politxena nik uste dut. Azkenean, lehengunien bebai gaztea sarietan fangitzen danok, fangitzen 15 pertsona lagun hartien danok, eta eske holan hartzen dira diferente gauzak. Eta gira hori, bira hori inbiogu salak, saletan inbiogu danoko etxepe mutiko eta ni, eta gero ja bauda partian hori, etxepe ekingo dago bere kontzertuak, mutiko beriak eta nien niriak. Eta gurotena esan bebai da hori, ontxarte ibili garela DMT moduen itzen kontzertuak, dala denso mutiko tata. Eta ontxe hartu dugu erabakitza apur bat separetako edo ezberdintzeko bi bidiak, baina ez, porque mobidak ez ez. Azkenean nik uste dut estrategikamente eta komertzialki dara jokaera on bat, bakoitzak hartzen dago bere baloria eta gero juntetako orduan hartuko balore gehiago, ez? Heldu da momentua, eta holan hartzeko, nik uste dut. Eta goguaz, azteko ja kontzertu danak. Bai, goguaz. Ongi baikote, eskerrik asko. Aber kontzertuak tondo jasen eta eskerrik asko. Aber kontzertuak plazatan. Eskerrik asko. Bai. Viajes en la cabeza como Seur, bebemos agua no serum, Eli Echepen va a ser un hit, no tiene hueco yo te hago un sit, tú quieres pedrata vamos a pedir, y sé que vas a repetir. Got my own what you want.